Zeu zara? Ai ama. Kaixo arrapazankeros eta arrapazankeraz, zelan zaudete? Orain dela gutxi, arrapazanken Instagrameko akontuan zerbait esan zen beste youtuber bati buruz. Youtuber berri bat agertuko zela, eta sorpresa, hau da youtuber berria. Fíjate. Nire izena bera da, 16 urte ditut, eta arrapazanken 4 urtez parte hartu dut. Hau da 2017, 2016, 2015 eta 2014. 2014, ai ama. Arrapazanken 4 urtez egon naiz eta benetan arrapazanken asko ikasi dut. Ez bakarrik artistikoki, zeni abeslari eta antzazle naiz, baizik eta euskararen erabilerari buruz asko ikasi dut eta lagun pilo bat egin ditut. Gaur egun nire lagun diren lagun pilo bat arrapazanken egin dituen. Eta benetan arrapazanken parte hartzea nire bizitzako gauzarik onenetariko bat da, seguro. Eta arrapazanken 4 urtez parte hartu dudanez eta pixka bat esperientza daukadanez, youtuber lanetan hariko naiz. Badakit pixka bat berandu natorrela eta Bilbon bez ez dagoela. Aurten Kanadan nabil ikasten, hurrengo urtean Bilbora bultzatuko naiz eta arrapazanken parte aktiboago bat izango dut. Baina momentuz Kanadan nago eta Kanadatik ikusten dena arrapazankek eskagitzen dituen argazkiak eta bideoak dira. Baina horrek bestalde ez nau limitatuko arrapazankeko youtuber aktibo bat izateko. Beraz, hemen nago, hau nire lehenengo bideoa da, eta arrapazank zer den, eta pixka bat kategoriak eta dagozan modalitateak azalduko ditut. Beraz, arrapazankeri buruz zeo zer gehiago jakin nahi baduzu? Keep on watching! Beraz, zer da arrapazank? Arrapazank Bilboko 918 urte bitarteko gazteen sormena eta talentua bultzatu nahi duen lehiaketa da. Bi programek osatzen dute, Distirazank, edo lehen ezagutzen zen arrapazank ez den alez, Bilboko gazteen sormena eta talentua ezagutzeko espazioa alegia, eta Sortuzank tailerrak. Arrapazank eszena edo Distirazank bezala ezagutzen den programa, edo konpetizioa, Bilboko 918 urtera arteko gazteentzat eskainita dago. Eta hainbat modalitate kontenplatzen dira, adibidez, antzerkia, musika eta dantza. Eta noski, hiru modalitate honen nahasketak handitzen dira baita ere. Nire kasuan, Distirazanken edo arrapazank eszenan parte hartu nuen 4 urtez. Distirazanken 2 kategoria eta 3 modalitate daude. 2 kategoriak juniorrak eta seniorrak dira. Juniorrak 9 urtetatik 14 urteraino doaz, eta seniorrak 14 urtetatik 18 urtetara doaz. Eta modalitateak, lehen esan dudan lez, dantza, musika eta antzerkia dira. Arrapazankek eskaintzen dituen tailerrak baita ere, tailer pilo bat dira, baina batzuk aipatzearren, kazetaritza, stop motion, argazkilaritza, youtuber, arropen kustomizazioa, makillaje tailerra, marrazketa, zinemagintza eta grafiti. Pilo bat tailer eskaintzen. Arrapazank programa osoa, doainik hau da, ez da ezer ordaindu behar arrapazanken parte hartzeko, eta Distirazank baita tailerretan ere sariak daude. Hau da, Distirazank irabazten baduzu zure kategorian, 500 euroko 2 sari egongo dira. Eta Sortuzank tailerretan parte hartzen baduzu, hainbat sari be eskainiko zaizkizu. Honetaz aparte, tailer teknologikoak eskaintzen dira baita ere. Adibidez, lehenengo errobota, bideo jokoen diseinua eta popping dantza. 3 tailer hauek Bilrobot tailerren artean daude. Beno lagun, badakizu arrapazank zer den? Orain, zure aukera da. Aurten, arrapazanken parte hartzeko nahiko berandu da. Baina, lasai, arrapazank sare sozialetan jarraitzen badozu, hemendik utziko ditut. Hurrengo urtean parte hartzeko lehenengoa izan zaitezke. Arrapazanketik eskegiko ditugu zeintzuk izango diren hurrengo urterako kastineretako datak, baita tailerretarako datak ere. Eta bueno, Distirazankera bueltatuko gara, oraingo honetan. Distirazank egia esan ez da nork irabazi edo nor galtzen duen. Distirazank ez da nork daukan talentu gehiago edo talentu gutxiago. Distirazanken irabazteko ez duzu Distirazank irabazi behar. Bakitau pixka bat lioz sonatu daitekela, baina benetan, Distirazank irabazteko ez duzu Distirazank irabazi behar. Distirazanken euskararen erabilera eta lagunak egitea dira gauza importanteenak. Eta Sortuzank tailerretan baita ere. Beraz, lagun, talenturen bat badaukazu, edo zehozer ikasteko irrikitan bazaude, arrapazank da zure aukera. Eta hau izan da dana gaurkoz lagunok. Bideoa gustatu bazaizue, komentarioetan jarri eta like botoia klikatu. Arrapazank jarraitu gure sare sozialetan, hemendik utziko ditut, eta niri pertsonalki jarraitu nire sare sozialetan, hemendik utziko ditut. Besterik gabe, 2. bideoa eta 3. bideoa nahiko interesgarriak izango dira, beraz, bideo gehiago ikusi nahi badituzu be, komentariotan jarri, eta hor jarraitu ze hor egongo gara. Musutxo bat danoi lagunok, eta hurrengo bidera arte. Agur! Barrutik kanpora.